Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaur, Mielotxin taldeko Inigo eta Isma izango ditugu gurekin. Gainera, Mariano Imaz, Latxa Esnea Kooperatibako lehendakariarekin ere hitz egingo dugu. Eta bukatzeko, Bakarne Atxukarro, Iruñerriko mankomunitateko kidearekin ere egonen gara. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Argazkia osasunari eskaintzen dio, eta ohorezko matrikula irabazi duela azpimarratzen du. 10 jokalarirekin, Barsari irabazita deskontuko Torresen gol batekin. Horretaz gain, Nafarroan, uda honetan, iazkoan baina 140 kontratu gutxiago sortu direla nabarmentzen du. Eta 22 COVID kasu gehiago eta Iruñerrian beste agerraldi bat detektatu direla ere jakinarazten du. Bestalde, Sánchezen gobernua, errege emerituak Felipe VI kalterik eragin ez diezaion saiatzen ari dela aipatzen du Notiziasek gaurko azalean. Baita 58 urteko gizon bat hil dela faltzesko lan istripu batean ere. Gaia aldatuz, Espainian ia 4,3 milioi pertsonak pobrezia larria pairatzen dutela jasotzen du. Eta Nafarroak unibertsitate ikasketak egiteko 3.372 beka eman dituela nabarmentzen du, eskaeren 37% ukatuta. Ondareari dagokionez, 3 urte geroago, Iratzeko monasterioaren 1000 urteko eliza ireki dutela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Herriberriko antzerki jaialdia gaur hasiko dela dio azalak, aforoa 140 lagunetara mugatuz. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak Nafarroako kutsatze berri gehienen protagonistak gazteak direla dio. Argazkian osasunaren enmarkatzeko moduko partida nabarmentzen du. Horretaz gain, biktimen aldeko unitatea erakutsi dutela aipatzen du. Eta gai aldatuz, epaileak Pujol familia osoa auzitara bidali dituela jakinarazten du, eta erakunde kriminala izatea leporatu diela. Bukatzeko, Faltzesen paketatzeko makina batean harrapatuta geratu ondoren gizon bat hil dela jasotzen du azal honek. Gararekin jarraituko dugu. Titularra, bigarren egunez jarraian, hildako bat eta 80 kutsatu izan direla da. Argazkiaren bidez aldiz, langileek agoitz bideragarria dela defendatzen jarraitzen dutela nabarmentzen du. Bestalde, Europar Batasun zatitu batek berreskuratze estrategia komuna adostu nahi duela aipatzen du Garak azalean. Baita Euskal Herria Bildu eta Ciudadanosek gaur eserleku bat dutela jokoan Bizkaian. Bertan ez dauden egoiarren hautesle erroldaren botoaren esperoan. Horretaz gain, auzo aberatsetako hauteskundeen emaitzen inguruko erreportaia eskaintzen du. Eta bukatzeko Euskal Liburugintzaren alde 5 elkarte eta plan bat daudela jakinarazten du. Ikus ezagun berria orain. Titularrak dioenez, Liburugintzak atakalarrian dagoela ohartarazi du. Argazkian, kaleak maskaraz bete direla nabarmentzen du. Horretaz gain, aldeek Gipuzkoako metalgintzaren lan itunaren negoziazioa bide honetik doala esan dutela jasotzen du. Eta gai aldatuz, soziolinguistika klasterrak aldaitz proiektuaren 3. atala aurkeztu duela ere aipatzen du. Gaurko berriak bestalde, Carlos Moran mendizalearen 3000 kilometroko erronka azpimarratzen du. Naia Gomez 14 urteko zegamarrak duen giltzurrunetako gaixotasuna ezagutzera emateko. Kiroletan, Ondarroa 2 urteren buruan txapeldun dela nabarmentzen du. Lehen aldiz irabazi baitu Bizkaiko txapelketa. Gainera, futbolean Alabesek lehen mailan jarraituko duela eta Realak Europa gertuago duela jasotzen ditu azalean. Amaitzeko, gure zirkuaren 3. sasoiari ere tarte bat eskaintzen dio. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Vianako printzaren saria Carlos Cánovas argazkilariarentzat izan dela da. Horretaz gain, Igor Ijurraren hitzak nabarmentzen ditu komunikabide honek. Esanez, musikaren sektorea ere babestu behar dela krisialdi honetan. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu.
Zitzurren, udalaren kultur patronatuak 7 kontzertu antolatu ditu plaza eta txokoetan uztaileko eta abuztuko ostiraletan. Uda honetan, kalean musikaz gozatzeko aukera izango da, eserita eta segurtasun neurri guztiak bermatuta. Gaur hasiko da 7:30 Zugandi plazan DJs Go Angorekin, eta 80ko hamarkadetako pop rock klasikoak zuzenean eskainiko dituzte. Hurrengo ostiralean, Txutxin Ibainezen txanda izango da. Hirukotean arituko da Alde Zaharreko pilotalekuan rantxera eta musika mexikarra eskainiz. Iruñean udalak epea ireki du egile berriendako euskarazko literatur lehiaketarako lanak aurkezteko. Aurten poesia eta narrazio modalitateekin. Bertxopaperen modalitatearekin Iruñeko lehenengo bertxopaper lehiaketa osatu da aurten. Iruñeko udalak Nafarroako bertsozaleen elkartearekin antolatutakoa. Lehiaketa horretarako lanak aurkezteko epea 30ean amaituko da. Egile berriendako euskarazko literatur lehiaketak 30. edizioa du aurtengoa, eta lanek gai librea izanen dute. Euskaraz idatzi beharko dira eta jatorrizkoak eta argitaratu gabeak izan. Jatorriz nafarrak diren zein bertan bizi direnek hartzen halko dute parte. Egile bakoitzak lan bakar bat aurkezten halko du, modalitate bakoitzean. Poesiaren kasuan, lanek 200 bertso izan beharko dituzte gutxienez, eta narrazioan, gutxienez, 15 orrialde. Lehiaketak 3 sari banatuko ditu modalitateko, 2.500, 1.000 eta 500 eurokoak. Gainera, epaimaiak 250 euroko 4 aipamen eman halko ditu, lanak zein modalitateetan aurkeztu diren kontuan hartu gabe. Udalak, sariak argitara emanez gero, horiek gainontzeko saridunekin batera agertuko dira. Bere izenpean, bakarka, literatur liburu bat baino gehiago argitaratu duten egileek ezin izanen dute lanik aurkeztu. Ez dira muga horren barnean sartuko aldizkarietan, kazetaritza edo komunikabideetan edo izaera kolektiboko argitalpenetan argitaratutako parte hartzeak edo kolaborazioak. Ez da literatur lanen itzulpenak ere. Lehiaketa honetako aurreko 2 edizioetan modalitate berean lehen saria jaso dutenek ere ezin izanen dute berriro parte hartu modalitate horretan. Gainera, lehenengo aldiz, lehiaketa honetarako lanak online aurkez daitezke. Azkenik, Iruñeko udalak hurrengo ikasturterako udal haurreskoletan onartuak izan direnen behin betiko zerrenda argitaratu du gaur. Eta uztailaren 20tik 24 biak barne familiek matrikula egin ahal izanen dute, lekua eskuratu duten haurreskolan bertan. Ikusitzagun gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, apurka-apurka argitzera egingo du. Goiza motel xamarra izango da, bereziki ipar partean. Eta bertan, tanta batzuk bota ditzake, aukera handiagoarekin ipar ekialdean. Goizak aurrera egin ahala argitzera egingo du, eta ostarteak zabalduko dira. Baina ipar ekialdean, Gipuzkoan eta Nafarroa ipar partean, argitzea dezente kostatuko zaio. Hegoaldean berriz, goizean bertan, giro eguzkitsua gailenduko da. Iparraldeko haizea ibiliko da, eta tenperaturak berdin jarraituko du edo agian apur bat igoko da. Bihar, larunbata eguzkitsu dator eta tenperaturak gora egingo du. Kantauri isurialdean tarte hodeitsuekin hasiko dugu eguna eta baliteke ekialdean hodei horiek luze irautea, baina salbuespena izango litzateke eta leku gehienetan goizetik eguzkia jaun eta jabe izango da. Tenperaturak gora egingo du eta uda sasoiko balioetara itzuliko da. Kostaldean 25-26 gradura igoko da eta 28-30 gradura gainontzeko tokietan. Haizea ipar ekialdetik finkatuko da goizean. Bukatzeko eguzkitsu eta bero kontuekin dator igandea. Zeru urdinean eguzkia jaun eta jabe izango da eta eguneko tenperaturak beste koska bat egingo du gora. Temperatura altuenak barnealdean neurtuko dira, 30 gradutik igoko baita temperatura. Kostaldean berriz brisa altxatuko da eta temperaturaren igoerari freno jarriko dio. Gauzak horrela, igandean eguzkiaz goza ahal izango dugu eta bero egingo du, bereziki hegoaldean. Goazen orain gaurko eguneko efemeridekin. 1780ko uztailaren 17an, Adam Smith, ekonomista eta filosofo eskoziarra hil zen. Beranduago, gaurko egunez ere, baina 1955 urtean, Ameriketako Estatu Batuetako Anaheimen Disneyland ireki zuten. 10 urte beranduago, gainera, 1965ean, Santiago Segura, aktore, gidoilari, zuzendari eta ekoizlea jaio zen.
Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, 2001 urtean, Morris Belgiar historietista eta Lucky Luken sortzailea hil zen. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain Mielotxin taldeko Isma eta Inigo ditugu hemen gurekin. Kaixo, bikote zer moduz? Kaixo, ongi, hementxe. Gaur herri berrien duzue kontzertu, nahiko garrantzitsua ez, edo berezia behintzat? Bai, urteko kontzertua zeren urte osoan kontzerturik gabe, azkenean ja Kobazulotik ateratzen hasi garela ematen dut, eta gainera goi mailako kontzertu bat, ez? Herri berriko jaialdiko irekiera, Eta espero zenuten hemen jotzea? Bueno, hasiera batean kontzertu hau izan behar zen pixkat kontzertu bereziago, hasiera batean herri berriko bandarekin, musika bandarekin eta herri berriko abesbatzarekin egin behar genuen elkarrekin. Claro, COVID-aren movida honekin, azkenean gu bakarrik egongo gara, txalapartarekin, dantzarekin, ikuskizuna zoragarria izango da, baina guri berezia egiten zitzaigun nahi zen pixkat beste bi erakunde horiekin kolaboratu izatea. Baina horrelako jaialdi batean jotzea oso ongi dago. Orduan naiz eta ez izan espero zenuten bezala gogotsu egongo zarete, ez? Bai, egiten gaudeia agurtzera ja igotzen eta ea nola erantzuten duen jendeak. Nik uste borobia izango dela, Ismairak aipatu den bezala, gustatuko ditugulako musika, dantza, txalaparta, beraz nik uste izango dela oso borobia. Eta ikusleen aldetik ere suposatzen dut murriztu beharko zutela ikusle kopurua, ez? Bai, araudiak esaten du murriztu behar dela, nik uste behar baino gehiago murriztu dutela, segurenik baldintzak berezia direlako. Baina, egongo direnekin disfrutatuko dugu berdin-berdin eta beraiek ere espero dugu horrela izatea. Eta orain azken momentuko berragerraldi hauekin, agian jendea pixka bat beldurtzen ariko da? Ez dut uste, nik uste guztiek dakitela zein izango diren baldintzak, guztiek eraman behar dute bere musukoa, aforoa, dena ja neurtuta dago, baten bestearen artean dago uste dut metro eta erdia, murriztu da iaia eguneko lehen eta nik uste bai horrela. Normalean sartzen dira 400 pertsona eta sartuko dira 150. Beraz, segurtasunari dagokionez, jendea egon dira lasai, ez da arazorik izan. Ez dugu inor kutsatuko. Eta uste dut zuen neurri hauek eta agian hori ikusleen murrizteak ere pixkat hotzagoa edo arraroa egingo duela kontzertua? Ez dakit, ikusiko dugu, guretzako egoera berria da. Baina nik uste funtzionatuko duela. Nik uste gure helburua izango dela pixkat konektatzea publiko horrekin, hain berezita egotea agian bai bakartasun batean egoteko sentsazioa eman dezakela, baina nik uste lortuko dugula pixkat giroa berotzea, bakoitza bere lekutxoan jarrita disfrutatuko du berdin-berdin, eta denak elkarrekin egongo garela uste dut. Eta nola deskribatuko zenukete gaurko ikuskizuna? Izango dugu Mielotxin bere repertoriotik berena,
hori da gure azken helburua azken kontzertuetan, baditugu ja 4 CD argitaratuta, beraz egiten duguna da hartu CD bakoitzatik gustoko duguna eta badakigu zuzenean funtzionatzen duena, eta aldi berean izango dugu dantza. Horretarako ditugu 4 harin dantzariak, haien egin dituzte bere dantzak moldatuta gure errepertoriora, eta horrez gain baditugu utzun txalapartariak, eta haiek ematen diote gure repertoriari behar duen energia, behar duen erritmoa, orduan hiruen artean nik uste lortzen dugula ikuskizun honek behar duen tankera, behar duen ikuskizun borobila berriro esango dut. Berez, oinarria da pixka bat, euskal musika eta dantza tradizionalak, baina zuek nolabait berritu duzue hau? Bai, gainera gure eragin esparruan nolabait esateko Euskal Herri osoa da. Iparraldetik hegoaldera arte eta ekialdetik mendebaldera arte. Entzun ditzakegu bizkaitar espatantza ritmoak, entzun ditzakegu Erriberako edo Nafarroko erdialdeko jota bat, adibidez, edo baztango doinuak ere. Orduan gure repertorio edo gure esparrua nahiko zabala da, ez da mugatzen bakarrik iparraldeko zonaldera dela agian aberatsena folklore aldetik, baizik eta hegoaldean ere ditugun zenbait gauza erabiltzen ditugu. Eta oinarri tradizional horri buelta hau ematearen beharra zer dela eta somatu duzue behar hori bazegoela agian pixkat moldatzeko? Bueno, azkenean egiten dugu gustoko duguna, eta tradizioa hor dago, gainera gaur egun oso ongi gordeta, dago dena oso ongi artxibatuta nolabait, gu hartzen dugu hortik gustoko ditugun elementuak nahaztu, gure ekarpenak egin eta gure gustura egokitu. Hau izango zen sukaldatzea bezala, hor daukagu osagaiak hor daude, plater tradizionalak hor daude, guazen pixka bat nahaztera gauza, probatzera gauza ezberdinak eta berze ateatzen den. Eta normalean ikuslei gustatzen zaio, ez zuek ja ibilbide nahiko luzea daramazue? Bai, eta gainera Nafarrotik atera garenean, beti izan edo jaso dugu zorionak, gero Europan ere egon gara eta ezagunen ez den talde batean hemendik kanpoan jotzea, beti aukera bada jakiteko nolako erantzuna izango duen jendeak. Eta Frantzian, Suedian, Bulgarian, jaso dute gure musika beti hola, hau batez, ostras, nondik dator soinu hau, nola jotzen duzuen, alboka batekin ze soinu berezia ateratzen den, edo nola jotzen duzun akordioia, erritmoa nondik datozen. Osea, nahiko nik uste beti izan dela oso ona jendearen erantzuna, eta hemen ere. Eta ze publiko mota izaten duzuen normalan edo nori dago gehiago bideratuta ikuskizun hau? Bueno, pixka denetarik, ez daukagu horrela publiko zehatz bat, ez da argi dago gazte jendea ez dugula horrela masan erakartzen, baina, ni bigarren hezkuntzako irakaslea nahi, nozbait ikasleak etorri dira eta gustatu zaie, eta esan diate benetan gustatu zaiela, ez notaren gatik ez ez. Eta gero, nik uste adin guztitakoak, inkluso nire aur txikia geratzen dela nahiko, zen oso bisuala da, Inigok esan bezala, dantzariekin, txalapartariekin eta ez da bakarrik musika, baizik eta beste gauza oso bisualak. Eta gero ateratzen dugun soinua oso brillantea da, baduen energia hori erakartzeko jendea. Eta nik uste, da, trikitiza bat bezala. Entzuten duzu eta, egiten duzu, txirula batekin, gauza bera, akordioa batekin, gauza bera. Orduan, jendean olanean entzutean, beratzen da. Eta ikuskizun honetan, jende desiente zabiltzate ez eszenatokian, nola egin duzue prestatzeko eta entzaiatzeko orain egoera honetan? Bueno, pues... Zaien izan da, ez da? Zaien izan da. Bai,
pues, ahal izan dugun moduan, ez? Pues, gu berez taldean 4 pertsona gara, bueno, 4 bilatu lekutxo bat eta ensaiatzea ez da horren zaila, baina bueno, gero txalapartariekin ensaiatzeko, pues, joan ginen 3 bakarrik, espazioa mantenduz. Dantzariekin pues, ez dugu ensaiatu zuzenean beraiekin, bueno, badaramatzagu ja urte batzuk elkarrekin egiten, eta bueno, pues, CD-ekin eta beraiek moldatu dira. Egingo dugu gaur bertan pues, pixka bat ensaio txiki bat adosteko bizpahiru gauza, baina bueno, pues, horrela, moldatu gara. Eta orain, udari begira baduzue beste kontzertu edo ikuskizunen bat laneatuta? Pues, momentuz ez. Beste talde bezala gertatzen zaien guri ere, iaian bertan bera geratu zaizkigu iaia kontzertu guztiak. Eta genuzkan 2 kontzertu Alemanian adibidez, eta hori ja martzoan esan ziguten bertan bera geratzen zirela. Aldi berean genuzkan iaia adostatuta beste bandekin beste kontzertu batzuk, Atarrabiako bandarekin, Elizondoko bandarekin, hori ere momentuz bertan bera geratu da, eta badugu iraian, 13an Altsasun, hori badirudia aurrera aterako dela. Altsasuko bandarekin. Hori izango da iraian, baina udan zehar oporretara. Eta zer suposatzen dizue horrek zuei? Bueno, gu zorionez ez gara, zorionez edo zoritxarrez, egun nola ikusten da, baina bueno, zorionez egoera honetan ez gara honetaz bizi, eta bueno, guztio daukagu gure lana eta gure bizitzeko modua taldetik kanpo. Eta guri zuzenean ez digu gehiegi suposatzen ez baldin bada hori, ez? Olako aukerak jotzeko kanpoan adibidez Alemaniakoa galtzea eta olako esperientziak eta galtzea. Baina, pentsatzen dunik beste batzuk egoera honetan okerrago egongo direla eta gu ezin gara kexatu, ez gara kexatuko eta espero dugu ahalik eta azkarren hau berriro normaltasunera itzultzea. Eta uste duzu berreskuratzeko aukera egongo dela, agian Alemanian zenituzten kontzertu horiek? Bai, adibidez Alemaniakoa ja eman dizkigute hurrengo urterako datak. Bai, eta guztiok espero dugu ez, normaltasuna iristea. Ahalik eta azkarren, badakigu hori izan zigun duela ja 2 aste jaialdiko zuzendariak, momentuz badakigu dena bertan bera geratu dela udan, baina okerrena izango dugu geroago. Zer gertatuko den, inork ez daki uda pasatu ondoren, ez da? Nola geratuko diran aretoak, edo Gaiarren adibidez, edo Baluarten, asko ezin delako gauzatu, ez da errentagarria. Eta horrek ez jakintasuna ez, sortzen du, azken finean denentzat. Bai, horregatik. Beraz, momentuz, esango dugu udan izango dela hola, eta nahiko iluna, momentuz. Tunela. Eta agian pentsatzen duzue egora hau eta gero nolabait moldatu beharko duzuela zuen ikuskizuna, aldaketak egin edo erresagoa izateko, ez, eskaintzeko? Bai, gu beti izan dugu malgutasun hori. Baitugu formatu ezberdinetako ikuskizunak, eta euskagu gaur ikusiko dugun formatua haundia izan nolabait esateko, haundiagoak ere baditugu, zoritxarrez banda eta bezbatzarekin egiteko asmoa genuen kontzertua, baina azkenean gu bakarrik gu dantzariak eta txalapartariekin egingo dugu, baina gu bakarrik ere egin izan dugu, hirukotean ere aritu gara, leku txikiagoetan, leku handietako, gure kasuan behintzat malgutasun hori beti izan dugu. Eta uste duzu honek kulturari eragingo diola. Agian gero normaltasunera itzultzean bazenbait ohitura edo aldatuko direla. Bueno, nik pentsatzen dut jaialdi asko adibidez zaila izango dutela jarraitu ahal izateko. Horrek, azkenean kultura beti nik uste krisian ibili dela, beti, egon da krisian. Orduan,
horrelako kolpeak jasotzean, pues, batzuk desagertzen dira, baina nolabait espazioak zabaltzen dira, pues, agian beste jaialdi batzuk martxan jartzeko, edo bueno. Bueno, egia esan zuten Nafarroako gobernuek, gobernuko agintariek, hau zela bere apostua, uda honetan, hau eta kultur bakarrik hau dira egingo dituzten jaialdiak, hau Erriberrikoa eta kultur. Nola baiteko, zerbait egin udan zehar bestela geratuko lirateke dena. Zerbitzu minimoak. Bai, hori bai, utza eta egia da. Denain, hauek antolatzeko aukera badago, ezin dira beste batzuk antolatu, ere segurtasun neurriak mantendu. Bai, azkenean Publikoa da, Nafarroko gobernuak, karo, ez da zentralek ezin du hori egin. Ez badut betetzen aretoa, ezin du programatu. Baina Nafarroko gobernu dauka diru hori gastatzeko jaialdian, ez? Orduan aldaketak ez suposatuko dituzte. Lehen agian suposatzen dut kontzertu gehienak eremu pribatuetan izango zen. Bai, pentsatzen du nik oso jende gutxi ausartuko dela orain ezer programatzera, ez? Lehen zalantzekin programatzen zen, beteko da, ez da beteko, baina eske orain ja legez ezin duzu bete. Orduan, bueno, momentuz edo laguntzak ematen dituzte erakundetatik, edo benetan kostatuko zaigula hemendik ateratzea. Dena den, egoera honek ez ere oso talde gutxiri ematen dira aukera, ez? Claro. Guk, sobroek bat izan gara, eta seguramente jendearen ahotan egongo gara. Bai, nik ez badu jotzen joko du beste honek, eta goze suerte, eta esan behar dugu, suerte handi esan dugula. Jaialdi honetan parte hartzagatik eta gainera irekia emateagatik. Ematen digu, horre bat, eta... Orduan pozik egoteko arrazoiak, behintzat. Bai. Asma dituzu. Eta atzetik hurbil. Naiz eta uda osoa lasai egon. Bai, esan bezala, nik uste dut ezin garela guk kexatu, gure egoeragatik, beste batzuk okerrago pasatzen egongo dira, eta gu ezin gara kexatu. Beti izan dugu hau gainetik, ez da gure biruturria baizik eta beti izan da zaletasuna, eta gure sorkuntza, sormena, gure herri musikare grina ateratzeko modu bat izan da. Eta grin horrek jarraituko du, ez? Bai. Gira baduzu pentsatuta agian proiekturen bat, ala zerbait? Are ginen proiektu berri batean, stand-by batean dago momentuz, baina bai are ginen kale ikuskizun batekin eta zerbait pixkat berezia prestatzen bai. Nahiko aurreratu da. Posto itzialdien aurretik, ia dena finkatuta genukan, nahi genuen orkestu, baina, bueno, hor geratu da. Ez, noiz bait, egoera egonkortzean? Bai, ala espero dugu. Bai. Ala espero dugu. Gauzaz berdina bat da, eta motibagarria ez da. Bai. Ez dakit bukatzeko zerbait aipatzeko gelitu zaigun, edo mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizuken? Bueno, pues uste dut baten bat gelditzen baldin bada, sarreraren bat gelditzen baldin bada, pues animatu jendea azken orduan etortzera, segurtasun osoa izango dute eta nik uste disfrutatzeko aukera izango dutela gaurko kontzertuan. Primera, mila esker bikote etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta ongi joan dadila guztia. Adi egongo gara proiektu berri horiek. Bai, kontatuko dizugu, bai. Mila esker. Eskerrik asko. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Kaixo, Mariano, zer moduz?
zer modu zaude? Bueno, ondo, momentuz ondo. Izurrite honek guri behintzat aukera utzi digu gure lanak egiteko, maila hortan pozik, naiz eta ondorioekin ez gauden hain pozik eta justuki salaketa publikoa horregatik egin dugu bi elkarte hauek, kasu honetan Artzai Gazta eta Latxa Esnea, ze usten dugu sektoreko elkarte referenteak erala, eta baita ere ikusten dugu sektorean izurrite honen ondorioz jasaten ari gean kalte gehigarriak ez duela inork salatzen eta hori gizarteari adierazteko bi elkarte hauek elkartu, adostu eta plazaratu ditugu gure egonezinak. Orduan, zein da ardi latxaren sektorearen egoera momentu honetan, ze ondorio izan ditu pandemiagatik? Momentu honetan, esan duan bezala lan egina hori izan dugu, neurri guztiak jarri behar izan ditugu lan hori egoki bideratzeko, izurrite horren ondorioz, baina gure salmentak eta nolabait baldintzatuak izan dira. Hor, sektoreko antolakuntzan alderditik bideratzen aritu gara, atera bideak, baina aldiz trabak, oztopoak jasan behar izan ditugu administrazioaren aldetik. Kasu honetan izango dugu administrazioa bai lurralde autonomoan izango litzakela eta bai foru aldundi eta jaurlaritzan alderditik jasan ditugun trabak gehigarriak esango dugu. Eta hor argi eta garbi salatu garen gare, bere garaian oso sonatua izan ziren sektorearentzako laguntzak, benetan ez direla izan lehen sektore horren laguntzak. Justu nahi hori ez baldin bazen ere, kaltegarriak suertatu zaizkigula. Zeren, adibide bat jartzeko, 3 atal lantzen ditugu, alde batetik Arkuma, beste aldetik Esnea, eta baita ere Gazta. Eta hasierako Arkumea adibide jarriko dugu, Arkumaren arloan ez dugu laguntzarik izan, justu kontrakoa, zeren guk kontrako bitartez saltzen dugu Arkumea eta ahal dena gertuko komertzio guneetan. Eta marka jakin batekin, Latxa Arkumea baldintza batzuekin. Eta hor artera zen laguntza bat ez hartzaientzat, baizik eta hiltegia handi eta komertziala handientzat. Eta hor adostu zituzten baldintzen barruan, gure kontratuak kaltetuak izan ziren, eta sektorea orokorrean, denok antolatuak izan edo ez izan, denok galera suposatu zigun horrek ondorioz 165 galera Arkumaren prezioan. Hori izugarrizako egoera larrian jarri gintuzten Arkumaren arloan. Eta esnearekin ja beste hainbesteko bat esan beharren gaude. Latxa Esnea kooperatibatik zuzenean gestionatzen eta firmatzear genduen kontratua maien gainean genduenean, TGT-ekin eta Agurrekin eta beste batzukin, zeren enpresa batzuek egoera honen ondorioz, eta ondorioz esaten dut kakotxartean, enpresa batzuei laguntza publikoa injektatzea proposatu zuen Jaurlaritzak. Eta gure tartean sarturik, prezioak baita guk adostuta genuztenak beherantz egin zuten eta beraiek nahi eran kudeatu zuten esne kopuru hori zehazki 500.000 litro eta egun ez dakigu ziurtasun osoz esne hori Iriazabal jatorri izan depeneko gazta egitea erabiliko ote den ere. Naiz eta ekoizten dugunok, hartzai guztiok, kalidadez, denonezio origen jatorri izan dapenaren pean daun arauaren barruan ari garen, kalidade guztiz mermatua,
eta prezioa ez da izan horri dagokiona, baizik eta jaitsiera baita ere izan du. Eta gaztaren arloan kontu izan behar da baita ere administraziotik enpresari lagundu zaiela eta aldiz hartzaileak aleginak eta bi egin behar izan ditu nolatan egoera honek horrela baldintzatu gaituelako gazta hori etxez etxe salduaz nolabaiteko aterabide bat emateko, zeren nola ez zuten konsumitzailea eroslea ez zuen ustiategira artegi bat da etortzeri, orduan lan gehigarri bat izan du hartzaileak gazta hori saldua ahal izateko. Eta hor hartzaileari ez zaio fitxik ere lagundu, ez da sentimo bat ere. Hau dena irakurketa bat egin eta egoera nahiko estua, larria, baina kezkatuta gaude, zeren gure sektoren barruan denok ez gaude berdin, batzuek dira hasi berriak, beste batzuek aurretiar inbertsio handietan sartua direnak, eta nik usten dut, ataka oso estuan, oso larrian daudela jende horiek. Orduan, dei bat, egin nahi genduke guk, antolakuntza honetatik, bai kooperatiba latxaesatik eta bai hartzai gaztatik, alde batetik, administrazioari zerbait egin behar duenean sektorearekin kontatu ahal izatea, eta hortarako eskuzabalez hartuko ditugu, eta elkarrekin proposamenak tartekatu ditugu. Baita beste alderditik, esan beharren gaude, nola ez, konsumitzaileari. Gurekin egondalako, apustu bat gurekin egin duelako, eta horri esker, bai arkumea, bai gazta, aterabide nolabaiteko duin bat lortu ahal izan degula. Beraz, konsumitzaile guztiei, mila esker. Eta baita gure sektorean partekatzen duten agente sozial guztiei, dei egiten diegu kontutan izateko sektorean antolatuta dauden enteak eta deno batea aterabide duin bat lortu dezagun gure sektoreariko, zeren ulertzen dugu papelean esatea ondo dagoela plan sektore estrategikoak garela, baina sektore estrategikoa egunez egun sektorearekin egin behar da. Eta hori da ziurtasun sendoena, relebo generazionala esaten zaion horrek, ziurtasun garanti bat eduki dezan jendea atzeti etorri ahal izateko. Eta elkarteetatik hortan ari gera, saiatzen ari gera. Ez dugu beti asmatuko, baina mesedez, kontu izan dezatela administrazioak hartu behar dituztenen neurriak zuzen hartzen eta gurekin kontaktua izan dezaten. Eta oharrau kaleratu eta gero administraziotik harremanetan jarri dira zuekin? Momentu hontan, administrazio alderditik ez dugu ezer jaso. Aldiz, bai sektorean dauden beste elkarte batzuetatik beren laguntza osoa eta gurekiko adostasun osoa bai helarazi digutela guri. Eta hori ere eskertzen dugu. Eta gaur egungo egoera, orduan, momentu honetako egoera, ez da jasangarria, ezin du denboran iraun horrela. Lehen esan dudanen gazta adibidez, ahal dana egiten ari gara, baina ez da nahikoa. Horregatik da, justuki, ateratu dugun komunikatu hau, hori eskatuaz. Interbentzio bat egin dezala administrazioak, bai Nafar gobernutik eta bai Jaurlaritzaretik, sektorea kontuan izanik, neurri batzuk hartu izan, hau egoki kudeatzeko, egoera hau den egokien kudeatzeko, eta hau den kaltetu gutxien izan gaitezen sektoreak, eta nola ez gazteak, eta orain, sartuta dauden inbertsioetan sartuta dauden horiek ez ditzezen bidean erori. Inor ez dago soberan gure sektorean. Usten dugu lan sozial bat egiten dugula, ingurumena zaintzen bere lan itzela egiten dugula, eta horretaz ere jakitun jarri nahi dugu, zer esanik ez administrazioa, eta nik usten dut egoera honek
onura ekarri baldin badigu arlo hortan, pixka bat gizartea ohartzea izan dela, gure produktuak kalidadekoak direla, lehen ere hala ziren, baina ohartzea hori, eta baita ere ingurumenean egiten dugu lan itzel hori, beraiek aisialdia eta leku egokietan eta paisaia bera ere nolabait dastatzeko beraiek eta gozatzeko. Eta hor, bai, konturatzen dela gizartea, badagola beste balore bat. Beste balore batzuk badirela, eta hor gu bai gerala nahitaezkoak. Horrela ikusten dugu, eta baita ere horrela ikustea nahi dugu gaur egun gizarteak. Uste dut arlo hortan bide honetik goatzela. Orduan gizartearen aldetik bai, baina administrazioa oraindik agian ez da konturatu. Ez, nire ustez ez. Administrazioan apustoa eman ditun pausoekin guretzat oker egon dezakegu, baina ulertzen dugu beste bide bat hartu dugu. Eta beste bide hori da industria handiei, merkataritza handiei laguntzea. Adibide garbia ditugu. Herrietako azokak eta debekatu zituzten hasiera batean eta sektorearen posizionamentuaren aurrean nolabait amore eman eta gero azoka horiek ireki egin ziren. Aldiz, supermerkatu handiak ez dira inoiz itxi, ikita egon dira. Eta horrelako adibide batzuk jarriko ginuzteke, baina guk behintzat ikusten dugu argi eta garbi administrazioak beste apustu bat egin duela, eta iraulketa bat egin dezala administrazioak, eta kontu izan ditzala, kate maila hontan, lehen mailak garen hori laguntzen ez baldin zaigu, azken finean, denak eroriko garela. Eta apustu estrategikoa baldin bada beraiek esan duten bezala, isladatu itela, ekintzekin, ez hitzekin soilik. Bai. Gainera, ardilatxak berezitasunak ditu, ez? Beste animaliek ez dituztenak. Eta garrantzitsua da mantentzea. Bueno, lehen zertxoek aipatu dut ardilatxak ingurumenean egiten duen lan, baina kontu izan behar da. Ardilatxari lotuta gaudela elkarteok eta are gehiago pareko jatorri izendapenarekin. Bi hauek lotuta esango dugu nolabaiteko modelo bat ala, eredu bat kudeatzeko bai mendiak, bai gure ingurumena, bai bizitza bat emateko herri txikietan, aktibitate batzuk sortzen dira, herri txikiak bizia ematen zaio, jarduera hauekin, eta orokorrean nik uste dut produktuak sortzez gehi, beste faktore produktu bezain garrantzizkoak ere direnak jorratzen ditugula, eta horretaz, lehen esan dudana, nik uste gizarteak konturatzen hasia dela. Eta horregatik noski pentsatzen nahi dut konsumitzaile hori gureana gehiago iritsi dela egoera honen aurrean, eta gure produktuak arrakasta gehiago izan dutela erosteko. Baina ez da nahikoa, gehiago behar dugu, baina gu ez gara iristen denean, gure jarduera ardia zaindu, ingurumena kudeatu, hori guztia da eta noski produktuak sortu eta merkatura iristeko ere bitartekoak behar izaten ditugu. Eta orduan hor nik uste lehen esan dutela administrazioaren implikazioa eskatzen dugu. Eta egoera hobetzen ez bada, pentsatua duzue ekintzaren bat edo mobilizazioaren bat egitea? Bueno, momentuz aukera guztiak mahaian gainean ditugu. Nik uste momentu honetan hartzai gazta eta latxaesnea gaude asunto honi, urdi honi aurrea tiraga esango dugu, baina sektorean badira beste agente batzuek, agente horiek uste dut gurekin bat izango direla, eta denok batera, nik uste batasun hortatik egin beharreko ekintzak landuko ditugula. Beti ere noski lehen esan detena, maien aurrean ditugu planteamentu guztiak. Baina espero dut oso luze jungabe beste ekintza bat ere
saiatuko gara, hau da, batetik gizartea are gehiago handi jartzea, gure egoeraren berri eta gure konfidenteak izatea, eta beste alderditik administrazioa bera ere jabetzen hastea, beraiek egin dituen ekinbideak ez direla bidezkoak, gurekin kontatu beharren daudela, sektorearen ezagutza gu baino gehiago ez dutela, hortan zalantzarik ez du, eta sektorearekin nahita ez kontatu beharren daudela. Aber, asmatzen dugun, saiatuko gara. Ezakit bukatzeko, zerbait faltatu izan zaigun esateko, ala zerbait gehitu nahiko zenuken, ala guztia galitu den esan nahia? Bueno, nik usten dut nahiko adierazi dudala, pixka bat jendeak ikusi dezala, eta gelditu zaidan detaile txiki bat jarri nahi dut maien gainean, guzti honen egonezina zergatik etorri den ikusteko gizarteak. Eta adibide txiki hortan noa, lehen zanetena arkumearen gaia. Arkumea guri iruzurrite hau dela eta administrazioa harturutako ondorioz 65% gutxiago ordaindu zaigu, lehen esan dut, baina ez detena erantzi da konsumitzaileak, eta kontu izan behar da, konsumitzaile hori bera kontribuyentea dela, diru publikoa inbertitzen den benetako jarriak, administrazioak diru hori erabiliaz, konsumitzaileak pagatzeko garaien arkumea konsumitu hartzuena, ez du gutxiago ordaindu, justu gehiago ordaindu, eta kaso batzuetan, izurrite honen ondorioz aprobetxatuaz, superfizia handiak eta abar, saldu dute egoarritako prezio berdinen arkuma hori. Aldiz, ikusten dut, konsumitzaile hori, kontribuente hori, bi aldiz egin zaiola iruzurra. Eta horretaz konturatu deila konsumitzaile hori. Gu konsumitzailekin gaude. Guri euskeri bat arkumea ordaintzen zaigunean, aldiz beraiei oraindik gehiago jartzen zaie, horrekin gu behintzat ez gaude askoz, eta ez dut uste konsumitzailea ere ados egongo danik. Hor, esplikatu beharko du administrazioak zergatik iritsi dan ondorio egoera hortara. Zerbait egutxe egin du, zerbait faiatzen du, akatzen badago, zuzendu dezatela. Eta kontsumitzaileek ere jakin dezatela, ez? Zer den gertatu dena, ze seguraski ez dute jakingo. Bueno, nik usten dut, agintari politikoak badituztela bere bideak nolabait merkatua eta asuntoak nola horren hortarako badituzte beren antolakuntzak, eta gutxi hogeio jakin badakite, behar dan lekuaino agian ez da iritsi, eta hortan ari gara. Mila esker, Mariano, gurekin hitz egiteagatik eta kontatzeagatik zein den egoera? Mila esker zueri aukera hau eskaini didazuelako. Beste bat arte. Adi egongo gara zer gertatzen den. Hurrengora arte. Bale, agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Orain, Iruñerriko mankomunitateko Bakarne dugu hemen gurekin. Kaixo, Bakarne. Kaixo, unon. Zer moduz? Oso ondo. Haman hemenkat baina oso ondo. Zer moduz zabiltzate Iruñerriko mankomunitatean lanean? Pues eskea aspertzen. Pues normala da, ez? Pues konfunimenduan
gauza asko gehatu zian gelditurik, eta oain, martxan jartzen nahi da. Oaintxe bertan etorri naiz prentsa horreko batetikan, han Elegardan, eta bihar ziurraski izango dugu beste gauza bat, gaur hemen, martxan jartzen nahi gea gauza pila bat, eta hoi gauza ona da, así que pozik. Orduan, konfinamendu garaian agian gelditu ziren proiektuak ez, orain guztiak batean. Claro, beharko, bai, zen, bai, konfinamenduan gauza gelditu zian, binon egitasmoak ez. Ordu, gure neurrian egin ditu gauza guztiak, binon uain ja, abian jartzen die. Eta horretan gabiltza, etengabian, eta oso ondo. Zen, gaina jendia pozik dago ere bai, eta nabaitzen da beste giro bat, ez? Eta egiteko gauza gogokin, eta oso ondo. Eta egin eskertzen gehiago ere, ez? Bai, nik uste jendia esperuan zehola eta baita gu ere, ez? Jolien, prestatzen nahi baldimatzea gauza bat, eta beti martxan jartzeko gogotz zaude, ez? Eta zinean baldimazabiltza, beti bakazu hor urduritasuna edo, eta oain ja pixkanaka egiten aigea, eta gauza mordo bat dakau egiteko ere, así que, gauza ona. Normaltasunera itzultzen ari garen seinale orduan. Pixkanaka, bai, zerbitzu guztitan gainea, bai garraioan, bai hondakinetan, bai, Ibai Parkian adibidez ere bai, gauza pila bat egin ditugu, oain uztailean zabaldu ditugu gure informazio zentro guztiak, eta jendiara juteko eta ikusteko eta hoi. Jarduerak oaindikan martxan ez ditugu jarri, oaindikan ezin ditugu, ez? Binon, jarduera horiek online prestatu ditugu, eta bakaguk YouTube kanalian guztiaia zintzilikan, ez? Jendia ikusteko, zer dagon, nolakoa dian, zer aurki ezaketenan, eta horrekin gogoz juteko benetako tokitara, ikustera eta gozatzera batez ere, ez? Zen gure asmoa eta gure helburua hori da, jendia gozatzia eta ingurumena ere gozatzia eta bizitzia batez ere. Horretan gabiltza, hori Ibai Parkian, geho garraiotan, aforua handitu da, gabeko zerbitzua hasi da berriro ere, oain udako ordutegia dakau, pixkanaka normaltasunera bueltatzen aigea, guztiok maskara jantzita, hoi bai, derrigorrezkoa data, kalian bezala, zen ja oso edatua dago, ez? Ohitutzen aigea, eta pixkanaka jendia, normaltasuna hori barneatzen nahi da. Eta nabaitzen da kalian eta gure eremutan ere bai, ez? Eta hondakin arlo hortan, beste gauza batzuk ere egin ditugu, ez? Garbigune batzuk zabaldu ditugu, bai herritan, bai hiribarnean, egiten nahi da, ez? Eta beldur zarete agian berragerraldiren bat egon daiteken eta berriz atzera pausa egon gauten. Guztio bezala, ez? Adibidez, Arazuri Araztegian, dakagu gobernuarekin batera, egiten nahi gea estudio batzuk edo ikerketa batzuk jakiteko zen nolako neurria dagon uretan virusona, ez? Horrekin ja ikusteko etorriko dan berriro pandemia hori edo neurtuko dugun edo ez? Guztio gaude beldurrez, nola ez? Ez dakigu zer gertatuko den udazkenian, eta oentxe bertan irratian entzuten nahi nintzen, batzutan pandemia bat izatian, udaberrian udazkenian etortzen dira, beti ez daki, binon askotan bai, ez? Adibidez, gripe espainola horrekin gauza bera gertatu zen, zer dakinek, zer gertatuko da, nor daki, ez? Ikusiko dugu, binon prestaturik izan behar dugu, zen aurre egiteko eta aurrea jotzeko ere, ez? Beste erremediorik ez da izango, eta gu prestaturik izan behar dugu, nahi eta nahi ez, zerbitzuak herritarrentzako emateko ahalik eta hobekien, ez?
eta moldatzeko, ez, egoera berrietara. Claro, moldatzeko batez pues horregatikan adibidez, oain hondakin arloan, ez? Jarri genituen ja martxan garbigune batzuk Leclerc eta Eroski. Burlatakoa oraindikan itxita geneukan, bale. Bestaldetikan, abian jarri genituen ere, nola dakagu garbigune mugikorra batzuk, juteko herriz herri eta auzoz auzo. Hoi ere, ja, abian jarri genuen. Eta, ja, uztailan bertan, 9 garbigune berri jarri ditugu, 9 herritan egokituak zen. Herritan sortzen dian hondakinak ez die hiritan sortzen dianak, ez? Egokitu behar die, hango jendia ara eramateko sortzen dian hondakinak. Eta ja, azkenik, zabaldu dugu ere burlatako garbigunea, ez? Pixkanaka, zerbitzua ja edatzen nahi geha, jende guztia eramateko gauzak ara, eta zenkao, ezkea ohartzen bineon, konfinamendu eta itxialdi hontan, garbiketa egin dugu etxian, desente. Eta, haber nun utzi, ez, gauza horiek, eta nola garbitu edo nola kendu etxetikan, ez? Tamaina handiko gauzak, Emausko traputketariek ja eramaten dituzte, hoi ere abian jarri dugu ja, bilketa hori, eta batzukaten zerrenda izugarri bat, zenkao, itxialdian jendia hoenikan deitzen zuten, eta esanez juteko aitxera bilatzeko eta dandana jasotzeko. Binon ezinezkoatzen, guain bai, orduan, uztailan bertan zerrenda hori kenduko dute, egingo dute, egin dutena dandana, eta handik aurrera normaltasunera bueltatuko die, suposatzen da, aber posible dan, ez? Pixkanaka hitzen egia. Orduan, astelehen honetan ireki zenuten burlatako garbigune finkoa, ez? Bai. Eta suposatzen dut hor ere neurri bereziak ezarri beharko zirela? Bai, klaro. Oain, hilera egin behar da, jendia ara juteko eta distantzia, segurtasun distantzia mantentzeko. Bi lankide dago beti, esateko, nola jo behar dezun eta nun utzi behar dian gauzak, gela ere dago euskuak garbitzeko eta gauzak itxeko, desinfektatzeko batez ere, eta jendia lasai errean jun daitekeara, neurriak mantentzen die eta errespetatzen die, ez? Zer eramateko, jendia aki zer eraman behar dan garbigunetara, ez? Binon, agian horiko, ondo dago goguan izatia, tamaina handiko gauzak ez eramateko, binon, zukaldeko olilua, pinturak, itxialdi honetan, etxiak txukun utzi ditugu, eta pintatu ditugu guztiak, eta hoi, pintura horiek ere, eramateko, gauza horiek, ez? Eta, dirudienez, jendia esperuan zeon, azken egun horietan, hauetan, jende mordo bat abiatu da ara, hurbildu da ara, eta, ondo, dandana oso ondo junda, errespetatu dute bai ordutegia, bai neurriak, bai dana, eta eramaten dituzten hondakinak ere, eraman behar dien abia, ez? Así que mendikanen eskerrik asko hori egiteagatik, eta bai, konten gaude. Eta ordutegia lehengo berdina zen, ala ere aldatu duzu? Aldatu genuen, hasieran, bai, binonuan ja betikua da. Momentuz behintzat betikua da. Así que, nahiko zabala da, eta jendia batez izateko denboa ara juteko eta edozein momentuan, zen ikusi genuna zen, eroskin batez eta Leclercen jendia juten zen erosketa aikera, eta bide batez lajatzen zituzten hondakinak eta hoi, ez? Eta montatzen zian hilerakan, txoiten eta hoi, bai, normala da, ordutegia probesten duzu, eta ara jutean eramaten duzu dandana. Eta, hoi harintzeko pixkat eta zabalagoa da guain ordutegia, goizetik hasten da eta gaba arte irauten da.
eta, bueno, aukera handiago izateko jendia ara juteko, eta hondakinak ustera, ez? Eta esan duzu jendea nolabait esperoan bezala zegoela, ez? Noiz ireki? Bai, geratu gea, harritua, bai, ze, bueno, bageneukango, iazko, zenbakiak eta kopurua eta hoi, eta ikusi dugu, kopurua handitu dela, binon, izugarria. Bai, Eroskin eta Leclercen hasieran, nahiko altua izan duzan jende, juten zan jendearen kopurua, gero pixkanaka mantendu da, eta burlatakoa, hasi da, kopurua oso handia izan du da hasieratikan, ez? Eta oraindikan jarraitzen du hola ere. Horrek esan nahi du jendia esperoan zehola eta probesten dula halako zerbitzua, ez? Garbiguneak azken finean da hori, hondakinak, bere xiradian hondakin horiek usteko lekua, zen bestela zer egin horiekin, ez? Kutsadua sortzeko edo, mantentzeko pixkat bai garbila kalia eta ingurumena, ez? Eta, jendia dirudienez, mantentzen zuen etxian edo gordetzen zuen etxian bere xiadian hondakin horiek, binon ja eraman dituzte eta jolien esken nabaitzen da, jende mordo bat joten da, hasi que oso ondo. Orduan jendeak ongi egin du, ez? Gauzak gordetzen eta birziklatzeko. Bai, primeran. Nik uste ja barneratua dakagula guztiok zera hori, ez? Erreziklatu behar degula, berreskuratu behar degula eta berrera bili behar degula, ez? Orduan, hori nabaitzen da, zen, hondakinetan batez ere, ez? Gero, izan behar dugu ere, nola Iruñen bertan, San Ferminak ez diala ospatu, ez? Orduan, horrek ekarri du, hondakin murrizketa izugarri bat, batez ere Iruñen bertan, eta alde zarrian, ez? Bai, tabernetan, bai, guztio dakigun bezala, ez da izan du urtero gertatzen den bezala, ez? Horrek ere, murrizketa ekarri du. Alde hortikanen, ondo, ez? Beti gauza guztiek gauza ona dakate. Hasi que hori ikusi behar dugu. Eta orduan hartu dituzuen neurriek ere ez dute moteltzen, ez? Prozesua, esan baduzu pasaren urtean baino jende gehiago joan dela? Ba, ez. Ez da gehiago itxaron behar edo lo? Ez. Esan dugun bezala, ordutegia zabalagoa da. Hasi que, aukera dago, edo zein momentutan eramateko gauza eta hoi. Eta, itxoin behar badute, hilera bat egin behar da, ogila erosten dezun bezala, momentu hortan, ez? Bai, eske azkeneko, azken garai hontan beti itxoin behar dugu, ez? Bai, oituratzen ari gara. Hoxe, edo zein gauza itxeko, binon ala eta guztiz ere, beti bi pertson daudean eta lan, hasi que, itxoin behar baldin badugu ez da oso luzia izango denboa pasatu behar dana, ez? Hasi que, alde hortikan lasaioteko jendia. Eta espero duzue joera hau mantentzea, jende kopurua inaltua izatea, ala pixkanaka joatea? Esperientzia esaten du, geho pixkanaka horreka ja aurkitzen dugula, eta ja beti dagoela jendia, eta beti dagoela hondakinak, binon, pixkanaka ja motelduko da, ez? Binon, ez dakigu zer gertatuko da, zen lehen esan dugun bezala, ez dakigu nola ibiliko gehan udazkenian. Orduan, momentuz dakagu hau, eta honekin, egingo dugu lan, eta moldatuko geha, eta geokua, eske ezin dugu beste gauzarik esan. Hala ere, joera uste duzu geroz eta gehiago birziklatzen dela? Esango zenuke, eta jendea, esan duzu ez, nahiko kontzientziatuta gaudela? Bai, hori nabaitzen da, bai txikitan, eskoletan gauza horiek beti, bai, hori ikusten nahi da, eta beti lantzen die, gauza horiek. Eta gudakago ere, heziketa programa hortan, eta buru belarria hitzen geha, gure oinarria data, ez? Eta txikia baldin bakite zer egin behar dan, geho ja heldutzian jarraituko dute, ez? Orduan, alde hortikanen, bai, oso barneratua dakate gauza horiek eta egiten dute.
gure etxian behintzat, txikienak beti, ama, kontu zubili, zer egiten duzun honekin eta horrekin, ez? Hori gauza hona da. Eta gero, helduen tartean, nik uste baiet, barneatua dakagula, eta hor daude zifrak eta zenbakiak, eta bai, berziklapena igotzen nahi da, errekuperatzen nahi gai asko, eta gai organikoa, adibidez, igo da asko, eta horri esker konposta egiten dugu, gero arazurin saltzen dugu konposta hori baratzetan jartzeko edo halako gauzetan, eta hori gauza hona da, eta aber jarraitzen dugu nola. Bide honetikoaz. Bai, nik uste baiet, beti dago zer hobetzeko, beti, eta hobetu behar dugu, ez? Ezin dugu esan, honekin ja nahiko, ez? Beti hobetu behar dugu, eta bide ona hartuta dakagu. Ez dakit bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenukeen edo zerbait esan horrela bukatzeko? Esan behar dugu, Iruñerriko mankomunitatea azken finean guztiona dela. Orduan, guztiok egiten baldin badego gauzak onak edo txarrak, eragin handia izango dula guztiontzako, ez? Orduan, oain arte egin duguna ondo baldin bada, tira eta hola jarrai dezagun, ez? Mila esker. Zuei. Zuei. Eta hurrengora arte. Bai, eskerrik asko. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Xagua ikusi dugu soka hori etetzen, katua ikusi dugu xagu hori harrapatzen. Katua xagua, soka, kidia, idiak urak zua, makina, akerrak atoa, akerraken, baratzetik akerraken, ken! Akerra ikusi dugu baratzean jaten, makila ikusi dugu aker hori jotzen. Makilak akerrak hartoa akerraken, baratzetik akerraken, ken! Akerra soka, kidia, kura, zua, makila, akerra hartoa akerraken. Akerra soka, kidia, kura, zua, makila, akerra hartoa akerraken. Zagua ikusi dugu soka hori etetzen, soka ikusi dugu hugi hori gotzen. Zagua soka, kidia, kura, zua, makila, akerra hartoa akerraken, baratzetik akerraken, ken! Katua ikusi dugu xagu hori harrapatzen, xagua ikusi dugu soka hori etetzen. Zagua soka, kidia, kura, zua, makila, akerra hartoa akerraken, baratzetik akerraken, ken! Hotate, Y al amanecer canta la perdiz y el macho le contesta cuchichi, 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 cuchichi. Y al amanecer canta la perdiz, verdades como melones, yo canto con mis goticas, verdades como melones, y el
el que no quiera escucharlas, que se ponga algodones, que se ponga algodones. Yo canto con mis joticas, siendo del rico la hacienda, siembra al pobre